Leionatik segurara Deikastelutik Kutsabirak, lekaroztarren nahiak eta ametsak biltzera omen dator, baina zer erranen dugu? Erantzuna ezin da sinpleagoa izan. Lekarozek, lekaroz izan nahi du. Pelotaz urbanistiko hori gabe eta bere etorkizunaren jabe. Lekaroz maite dugu, euskaraz bizi den lekaroz, eta euskaraz bizi nahi duena. Mendiekin eta basoekin uztartzen dena 100 urtetako orekan. Zeinean herritarrok berdintasunean eta parikiditasunean biziko garena. Baztan barnean, Nafarroan, Euskal Herrian. Horregatik guztiagatik, Arostegiako pelotaz urbanistikoa gaitzesten dugu, inposatu zaigulako herriaren hitza errespetatu gabe. Eta proiektuak ez diolako inondik inora erantzuten ez herritarren beharrei, ez eta lurraren beharrei ere ez. Beraz, argi eta garbi diogu, behin eta berriz eta behar den guzietan. Arostegia geldituko dugu, lekarozek bizi behar du. Gure arboletako hostoak sartzen dugu, gure arbolak bere horretan nahi ditugulako. Herriko aurren marrazkiak sartzen ditugu, beraien etorkizuneko lekar irudikatu dutelako.